Arratsaldeon, eskerrik asko etortzagatik, ongi etorriak, ongi gineak, irakurritu sarrera bestela gabiko dut. Kantoreak berririk, basena batek eginek zioen kantazarrak eta sujeta aldatuta datozkigu aurtengo folklore jardunaldiak. Nafarroa bereko dantzak eta dantza sistema izango dugu mintzara. Aurtengo jardunaldiak, beraz, Nafarroa osoko jardunaldiak izan dute. Guri parraldeko folkloreak ukandu eguzki dizbiratxu bat, bertze izarrei itzal egin diona. Siberuko maskaradak. Dantzen zailtasunak eta dantzarien trebeziak, jantzien ikusgarritasunak, denak erakartzen zituen begiak. Itzalpean geratu ziren Lapurdiko dantzaren mundua eta Nafarroa berakoa. Kostaldeko turismoaren indarraren eta Siberuko dantzen artean geratu ziren Base Nafarroako dantzak. Halarik ere, aurten benta berri zenarekin dantza jauziak loraldi bat izan zuten eta aurreko mendearen 3. hamarkadan munduko lehenengo gerra bukatu eta gero, Londres eta Bartzelonan ikusi ahal izan ziren Nafarroa behereko dantzak. Faustinen sona eta eragina Base Nafarroa osora zabaldu zen, baina bereziki argia da Garrazialdean eta Luzaeran. Pentaberrik utzitako lorratza oraindik ikusten da Base Nafarroako dantzetan. Baina dantza jauzien, divertimenduen eta kabalkaden etorkizuna ez zegoen bermaturik. Ematen du, Antxonpia Arrestegik bere Ramuntxo orkestrarekin sustatu egin zituela euskal dantzak, baina Galtxeta Buruk orkestraren zuzendaritza hartzen duenerako jauziak galbidean daude. Sagazetaren liburuak ekarri omen zuen bertze bultzada bat eta aipatu Beñat Galtxeta Bururekin berriz ere nolabait esateko modan jarri ziren. Aurkezpen honetan ezin dut aipatu gabe utzi Faustinen omenez 1979 egin zen kabalkada edo divertimendia. Hortzadar taldeak parte hartu zuen kabalkadan eta han dantzatu zirenen batzuk hemen daude. Tartean, mai honen inguruan dauden batzuk eta zuetako gertze batzuk ere. Orduan ez izen Base Nafarroaren tradizioan sakontzeko gure interesa sortzen. Interes hortatik, garaztarrak taldearekin harremana hasi zen eta oraino mantentzen da. Jauziak bezala, mugara berek. Jauzien historia, herria, aintzinatze eta gibelatze baten historia da. Emanen luke, pertsona bakan batzuen esku egon dela dantzaren tradizioa eta horrek bilakaera aberats bezain gora beratxoa ekarri die. Kanta zarrak zioen, atentzionia baizik ezela falta niok ikasi nahi bazituen. Hartu ote dute dantza taldeek aspaldiko dantza maisu musikarien tokia? Baina agian, hau guzti hau, soilik hegoalde hontatik gure parraldeari batzen diogun begiradaren emaitza da. Eta horregatik, gurekin daukagu Antxon Luku, bera? Eta Joio Bida. Gehiagez luzatzeko eta zuei denbora gehiago emateko, zerorrek aurkeztuko duzue zeuen burua eta ongi iruditzen bazaizue, zuen taldeen sorrera, bilakaera eta funtzioa, eta Nafarroa bereko dantzaren egoerari buruzko zuen iritziarekin hasiko gara solasean. Bitartez. Orduan, lehen gauza, lehen urratsak dantza eskolan. Ekan ditut, segitu ditut eta egin ditut eskola tipia, baigurin, Jan Espiaz zelarik eta erakaslia, maixoa eta ura ibilizean eta hainbat eskoletan, Base Nafarroan eta Lapurdin ere bai. Eta orduan ditugu lehen dantzak ikasten, nahi du hor ziren bolan dantza, martxak, kadrilak, eta eskolako hau guziek emaiten ginituen. Batzuek dantza maite bestiak ez, baina eskolako kurtsuak bezala. Eran, hortik fite eta 10 urte inguru intuela, argola dantza taldean sartzen iz. Eta, ez nezake erran, nik egina nuenez autua edo ene familiakoek butzaturik, enaitak abiarazi baitzuen edo berpiztu baitzuen argola taldea eta enean nahiak ere sartu baitziren. Segitu nuen hori. Baina egia erran, dantzaren autua egin zuten beste gazteekin ditzen gira hor, eta plazerarekin bizi izan dut, funtsian, esperientzia hori. Beraz, talde horretan dantza gehiago barnatu dugu, eta berizikiago egia erran, horretziren, Base Nafarroko dantza, bezik eta Gipuzko eta Bizkaiko dantzak. Txakarrankoa, banako, espata dantza, zagi, horiek ziren. Horiek ditugu ikasi orduan. Eta emaiten ginituen, baita ere, dantza arramoldatuak, geroago jakin bai ginuen, arramoldatuak zirela, eta horiek baitziren, matelota, sagar dantza, menueta, baina ez bakarrik, bat ere ez eta
herrietan emaiten zen moduan ez ginakien horreino. Maiten ginoen, hori, usgarri bezala, eta horren igande goiz guziz bitzen gira, gartzen hori, eta esperientzia humano aberatsa, alde batetik, eta dantzaren gustua ere azkartuko duen. Eta rolaren historioa aipatu behar dut, hori aipatzerakoan, eta ni sartu nintzen, hirurogeita zazpi, hirurogeita zortzi urte horietan, eta agola dantza taldea gertzen da lehen aldikoz 1952an. 1952an, hor Baigorreko kermesa batian, Gerlako presoen aldeko ikusgarri batian, kermesan, eta Bizkaiko dantzak emanez. Ordean gauza bitxia, eta hor agertu gira gure lehen argazkia ere, hor Bizkaiko dantzariz bestitiak, orduko gazteak eta ikurrinarekin. Hori ulertzeko aipatu behar da, 36eko gerlatik edo landa, ies egin zuten hegoaldeko eskualdunen eragina hemen iparraldean. Eta bereziki, hor Olaeta taldeak egin zuena, sortu zuena, hastiak zabaldu baitzituen, dantza talde hainitz ere sortuko baitira hondotik, bai Lapurdialdean bereziki, Oldarra miarritzen, eta Koldo Zabalarekin, etorki, Pupu Jamugurekin hondotik, begiraleak Doniane Loitzunen eta Beikegurekin, Kanboko jeikadi ere ipatzen alda, hor markari erran izan zen, hor eta gazte-gaztea zen, benan horiek Robles familiarekin ere harremanetan, eta Lagurete funtsian, zonbait urte berantago, Inez Laguretek ere berriz eskoetan hartuko zuen taldea, eta hau Olaeta taldeko dantzari bat ere izan zen. Hana du taldea initzetan, Olaeta izan zen, sortzailea, bultzatzailea hor. Eta Basen Nafarroarekin zer lotura, preseski hor ikusten dugu Azparneko eskolan, hor baziren Roblestiarrak. Manu Robles Arangiz eta familiaekin joan ziren beskoitzerat, eta horrak Azparneko eskola. Eta Koldo Bika, Koldo Robles, ari zen dantzan, eta erakusten zuen inguruko gazteeri. Eta preseski, inguruko gazte horietan agertzen da Domingo Martiarena, Baigorrieko gazte bat, Artxantxurikoa. Zer adin zuen, 6-7 urte, eta gustukoak ukantzituen dantza horiek, eta dantza horiek ziren Bizkaikoak. Eta ordean, berrizkarri zituen herrirat, eta Domingoren inguruan bildu ziren 10 bat dantzari, nire aita horietan zen, eta orduan eman zituzten, bai Bizkaiko eta Gipuzkoako dantzak orteik heldu baitira. 52an lehen ikusgarria, ondoko urtetan biltzen dituzte ere, erakartzen dituzte neskak, eta talde mixtoa izanen da, zonbait urtez 56 arte. Orduan 56an, hor gazte horietak frango dira deituak armadarat, armadaren eiteko, eta taldea gelditzen da. Orduan, horretarazteko ala ere, 52an eman zuten ikusgarri horretan, balio du aipatzia, musikariak eta nola iziren musikan ez zuten sistularirik taldean. Taldean erreplikak, nahitak horretarazten dat, kantuz ari zirela, kantuz taldantzan. Ikusgarri emaiteko, ordean sistulariak behar zituztela, ordean dinarazi zuten, bazen herrian berian atabalari bat, Pako Larrañaga, ere egoaldetik etorria, eta ezagutzen zituen eta baita ere Domingok, Michel Labegorri eta Matin Zubieta, horiek kanboarrak, sistulariak, etorri ziren, hor, beraz, ikusgarri horrentzat. Orduan urte hortan ere, eta 52an, Olai ikusi dut, Olaeta taldeak espeletan ere, beti Gerlako presoen alde ikusgarri bat ere maiten zuela, parropiak antolaturi, beraz, pentsatzekoa da, ez zela Baigorrin zen ikusgarri hori isolatua eta hainbat tokitan ere antolatuak izan zinela, bai dantzari horien eraginez eta parropiain eraginez. Beraz, Olaeta, apez batzu, horiek izan ziren fokoak eta arduradunak horren bultzatzeko. Ondoko urteetan, beraz, erran bezala taldea gelditzen da, baina dantza, ala ere, eskoletan eta Jean Espriazen bitartez, Gerlatik landa, berehala, horrek egin du lotura eta eskola askotan.
Eta 76an, beraz, neaitak erabaki hartzen du, goi urteren murian, taldea berriz abiaraztia. Ordean, Baigorriko dantzari batzu formatzen dira, baita ere xistulariak, hor aipatzeko, Peio Kurutxarri, Pantxo Endar, Enea Naia, beti, eta Jean Espriazen eskutik dute astapena egiten, lehen urratsak. Eta ondoko urteetan, Enea Naiak segituko ditu Makin Zubietaren kurtsuak, osten aipatu duguna, kamotik heldu zena. Urte haietan ere Baigorriko dantzari eta musikariak abian dira erregularki Garaztarrek taldearen osatzerat, ikusgarri zonbait muntatzeko eta batez ere antolatuak diren pilaietan parte hartzeko. Garaztarrak taldea aldiz, zonbait urte lehenago sortu zen, 1955an, eta hor izan zen Jean Rigoyen apesa, bultzatzailea, sortzailea hor. Garazialdeko semea, eta dantzarekin lotura okan zuena, bai seminarioan, hor biltzen ziren omen Arnegiko Kaminorekin eta Azparneko Jean-Henri Zurrutirekin. Enan baita ere lotura okan zuen, Prezeski ostion aipatu Azparneko kolegioarekin, kolegiotik ere pasatu baitzen, hango kolegiotik. Eta pentsatzekoa da, hor, badakit, bere familiakoek erranik harremanak bazituela, okan zituela Roblestia horiek iran. Eta beraz, lehen harremanak xistoarekin aldiz, aita Hilario Olazaranekin, ukan zituzkela zenta, bastanetik etorri fraile Lizarratarrak formatuko baititu, hainbat xistulari, Michel Abegurri, Done Txapesa, Jean Espriaz, horiek ere beraz etorriko direnak. Eta Jean Errigoien beraz, Garazin izendatua delarik, taldea montatzen du, eta hor ere, Bizkaiko dantzak. Erriz ere, beraz, bai Garazin, bai Goren, taldek zenbaiten dituzte, Bizkaiko dantzak. Eta hor, 1976an ere, arbotira dueten delarik apes hori, berriz talde bat ere montatzen du, eta Borgaintzi taldea, horrek ere, eta usaia nahi bat duzue, ordeon talde horietan, maiten dira, mugaz bestaldeko datzak. Ez, oraino, Baxena Farroko. Naiz eta, ala ere, Borgaintzin, egia erran, bazen izan zen, eta tokiko dantzariekin, Maine Elgar. Eta Maine Elgartekin, ala ere, izan ziren, ja, zonbait harreman eta tokiko dantzen emaiteko. Baina nagusiki ala ere, panorama, mugaz bestaldeko dantzak emaiten ziela. 1979an, ez da bat bada Garaztarrak taldea, setasunetan sartzen, eta Baigorriko dantzariak berriz heldu dira Baigorrirat, ideiarekin, agola dantza taldea azkartzea. Eta orduan, neaitak erabaki hartzen du beste maisu batzuekin hartzia lanean, maisu batzu etogarazten ditu, eta horiek dira, Nikoldo Zabala Oldarra taldekoa, baita ere Garaztarrak taldean ezagutu zuten Morot familiako dantzariak, Siberoko dantzen ikesteko, eta berantxeago begiraleak taldeko beti. Eta harremanak ere urkan ituzte orduan Juan Antonio Urbeltzekin. Orduan, dantza eta eskualdun sendimendua lotuak dira eta 70. hamarkada eta 80 urte artean hor sekulako lotura bat bada ala ere eskual sendimenduarekin. Hola bizi izan dut eta ni bezala pentsatzen dut beste hainitzek ere. Dantza eta eskual nortasuna aldierazle hamarkada hortan badira gertakari frango. Gure inguruan, mugaren bialdetako eskualdunak ungitzen gaituztenak, Burgoseko hauzia, iparraldean diren errefusiatuen gose grebak, manifestaldiak, gu gazteak gira eta horrekin badugu lotura bat. Eta agola taldea behin baino gehiagotan joanen da egoaldera dantzan hartzean. Lehenik, bastandarren biltzagerat, eta lehen pataskak Guardia Zibilarekin, bastandarren biltzara biziki mugimendutsuak eta ziren, ordeon. Hainbat ateralditan ere, debekatua zen ikurrinaren inguruko mugimenduak ere badira, eta jendekin, hango jendekin, harreman beroak eran nahi du urbilak.
Eta hor, sendimendu horiek, senditzen dugu dantzak baduela beste zerbait. Gu satia ginen, iparraldean dantzan ari ginelarik eta gehien bat turisten aintzinean, baina hor besterik zen. Eta hor senditzen dugu zerbait azkar. Dantzari egunek ere emozio handia pizten daukute. Beraz, dantzan hartzeak zerbait erran nahi du, egualdean, heldu girelarik, beste zerbait. Ez da bakarrik turisten aintzinean dantzan hartzea. Gero, Nafarroa garairekin urbilketa 1970an, urte horietan, beti nahia gaitan hasten da. Eta hor lakuntza nahiekin ari dira, eta harreman tinkoak gure familiarekin, beste harreman hainitzen iturri ere izanen dena. 2 urteen buruan, Baiurriko gaiteroek parte hartzen dute Altsasuan den gaiteroen elgarretaratzean. Baiurri eta Tafalla herrien arteko birazkatzeak ere hasten dira. Trukaketak gazten artean, hango eta hemengo bestetan parte hartzeko, baita ere dantzarien artean. Lagain dantza ikasterat joiten gira Lizarrerat, 1979an lehen Nafarroaren eguna Baiurrin. Ondoko urtean, Baiurriko gaiteroak komi dira Iruñeko bestetan gaita jotzeko, ofizialki, eta geroztik urte guziz hemen dira. Eta artetik erraiteko, hori berriz lotzen da, ahantzia izan zen, usai bat, nahi du, 18. mendean, Basen Nafarroko musikariak joiten ziren usu Iruñeko bestetan, artxiboetan, txemana izan da, 120 aldiz, nahiak errandat, piskat lan hori egiteko aizan aniz, ere nahiaikien, ez nakien hori, baina 18. mendean, 120 aldiz atxemaiten dira artxiboetan, preseski mugaz beste aldeko musikariak Iruñeko bestetan kontratatuak. Eta horietan, frango, Basen Nafartarrak. Dantza eta gure heroak. Eraz, jadanik lotua da, gure heroeri, baina hamarkada horretan, hainbat aldiz dantzan ari izan baigira gu turisten aintzinean. Hor, hasten dira, aipatu dituzten gertakari guzi horiengatik eta beste arrazoen batzuengatik ere, gogoetak egiten. Baina zertarako, zer da dantza, zergatik ari gira dantzan, eta zer egan nahi du dantzan hartzeak. Eta hori, barnetik senditzen dugu gure gogoetak, baina inguruan egiten diren oharrak ere bai. Adibidez, 1971an, Javier Jabenek antolaturik Orreagan biltzen dira Nafarroako dantzari taldeak ikastolen alde. Eta horrean talde bakotxak beren herriko eta eskualdeko dantzak emaiten dituzte, eta arrolak, urte horietan bezala, Bizkaiko dantzak. Urte hortan, hortan ginen. Eta bestek erreiten, zea izizte, zendako emaiten duzi hori, eta zendako ez da. Zendako, eta... Jesus Etxeberria, Kanbon, errefusiatua den eskultoreak, dio Kanboko jeikadi taldeko dantzarieri, baina zea izizte txontxongiroak egiten turisten aintzinean. Hala, hor badira, gauza hainitz, elementu hainitz heldu direnak, eta azkenean, beste gertakari batek ere azkartuko du gure kontzientzia, 1973ko toberak, Baiurrin, azken toberak iragantziren 26an, eta hor bildu baitziren, hor 26an, gerlatik landa, bestan dena, herriko ehun bat dantzari eta sekulako arrakasta ukan zuen, besta horrek. Hori buruan ukanez, 27 urte buruan, aitak berriz antolatzen du, inguruko jendeak bilduz, tobera horiek, ordean jende hainiz biltzen da, argola taldetik urgunako joanez, eta belaunaldi desberdineko jendeak elgarretaratuz. Eta hor ikusten ditugun eraitaren belaunaldikoak eta zaharragoak ere dantzan. Horietan astapeneko argola dantza taldean ibili zirenak eta beste batzu ere. Beraz, dantza bazen herrian argolatik kanpo eta ez ginen jakinan, ez nintzen jakinan. Eta beste batzu ere, beste gazte batzu ere ez. Txoke bat izan zen, niretako eta taldeko gehienentzat. Eta orduan, hor hasten da, hortik gaintzina, urte guziz kabalkada eginen dugu, eta ez udan. Hor erabaki hartzen dugu, ez hori ez da udan eman behar, ez dugu udaterren aintzinean emanen, erritarren izan dena, eta mendeko oste askeleen ez, beraz erregularki egiten dugu hori.
Demora hortan, Baxenafarroko dantzeri buruzko ikerketak eta biraketak ere, hasten dira, gure taldean ere, beste taldean hitzetan bezala, eta berbadak goizago ere hasia ziren garazpaketan, egia, eta urte horietan, nire aita eta anaia bereziki joiten dira, enbat jendeen ikusten. Arneiko Rikuluza, eta arekin ekasten dugu Eskolduna Sorginak, Uarte Garaziko Benta Berri, Faustinen Iroba, eta hor solastatzen dute Juan Antonio Beltzekin, antziak izan ziren jauzi batzuen partituren biltzen, Anauzeko Barbizol, Garazialdeko Pierrestegi, Jamuntxo taldea aipatu baituzu, eta talde famatuko musikaria, arekin gauinarak eta teilagorri ikasten dugu, Beinat Gatxetabururekin olaz ez, Moneinak eta Bigorreko dantzari hauziak ere deskurritzen ditugu, Luzaireko Apesazentza Gazeta, hor lan sakon bat egin baitu Luzaireko dantzen ingurian. Lan hori guzia baliatuko dugu dantza taldeko repertorioa berasteko eta herritarrekin partekatzeko. Eta demora begian, Nafarroako beste dantza batzu ere ikasiko ditugu, tokiko jendeak ikustera joanez, hor nahi dugu, ez astapenean emaiten ginituen ikusgarriko dantza ramodatuak izan zirenak, hor laitat oldarrat, formako ikusgarritik ateratuz eta joan herrietarat eta Teilarin Bastango Mariano izetarekin ikasten dugu, Larrain dantza Lizarrako taldearekin, Paloteau eta Faiako eta Tudelako dantzariekin, Otsagabiako ingurutxoa eta beste. Dantza eta euskara. Dantza taldearen hastapenean, kostaldetik etortzen ziren erakasleak, ostion aipatu dituztenak, Nespri, Azkoldo Zabala, Betiru, ez ziren eskaldunak, frantsesez ari ziren. Beti frantsesezko harremana baginuen horiekin, eta horiek horien taldean ere, nire hartu nintzan, eta adin hortan ere, joan nintzan kurtso batzuen hartzerat oldarra taldearekin, eta ne aurketzuen eskolarik emaiten. Eta, ala ere, biti zen, baina egoera hori zen, eta talde hainitzetan ere frantsesa zen, nagusi aixe. Dantza talde gehienetan, oratzen, eta gure hizkuntzari buruzko kontzientzia kolektiboa garatuko da ondotik. Dantza euskal nortasuneko parte bat dela barneratua izan da, eta nortasun kolektiboaren defentsa hortan euskara daren lehoan. Eta gaur egun, Baxenafarroko talde hainitzetan, nahiz ikasle guziak euskara ez jakin, kurtsoak elebidunak dira edo osoki euskaraz. Hori egiten da, eman ezagun bai horren, eta gertatu da ere, eman ezagun jaz orzaizen kabalkada egin baita, eta dantzan hartzerat, antzerkian ez, antzerkian behar da eskola jakin, baina dantzan hartzeko jende hainitz interesatzen dira, motibatzen dira, eta badira hainitz ere eskola ez dakitenak edo doi dakitenak, eta hori zaitzen ere, dena eskolaz egiten zen, eta ze egiten dut, eta beste ondoko lagunari galdegin, eta hola, baina dantza bilakatua da eskolaren bultzatzaile ere. Hori elementu importante bat da, evoluzio bat kanduena urtetik urteraz, baitzen ala bat ere, momentu batez, baina orai gaur egun tokia initzetan hasteko hola. Dantza eta sorkuntza, Baxenafarroko dantza taldeak bizi eta dinamikoak direla erakusten dauzkigute, azken urte hauetako ikusgarri berri batzuek, jolan nimena izan zen 2008an, eta duela 2 urte izan baita, bonustarsi horiek laminosine, hori den urtean egin dutena, borgaintzi urte mugakari ere egiten duten, eta ikusgarria. Eta gainera, kabalkadak, bai horren bezala, beste herrietan ere garatu dira, eta frango, Garaztarrak taldearekin, bonustarsi horiak, borgaintzi taldearekin, eta bestalde ere, kabalkada antzerkiarekin muntatu dira, toki ezberdinetan, eta dantzari taldetaik kanpo ere, horien laguntza ere izan balima da, edo lektuak izan balima dira. Baina, egia da, azken urte hauetan, toki hainitzetan ikusi ditugula. Beraz, bai toberak eta tobera antzestuak edo kabalkada antzestuak eta beste. Eta azkenean, nola ez aipa, libertimendiak, berpiztu eta datzen ari direnak, Baxenafarro guzian, aurten, 6 tokitan izanen baitira, Eudeni Gandetik guiti, Lekornen, Doniane Garazin, Donapaleon, Baigorin, Azparnen eta Bunuzen. Dantzari bere tokia eta funtsezko nortasuna emanez.
Hori da, beraz, parte hau eta beste hainitz barnatuko baitu antxerek. Mire esker, ondera inadu. Ez, libertin den dien ingurian. Ez, nuen dago. Ontsa. Bon, ez dakit, hasiz eta ibilidea anitzen lurretan, horrean, ez dute errepikatuko. Nik Antxon dugu izen haut, dantzana izan aniz Garaztarrak taldean, nintzen amikusetik, Leon Iturriagekin, hua izan baita Garaztarraken eta gero bugaintzin, eta permisa ez bainuen, gidatzeko baimena, eta Leonek zuen gidatzen. Eta hola nintzen Garazirat 18 urte nituelarik, eta Mani Elgar, hori Gamuko dantzaria, ezautu dut, 14 edo 15 urte nituelaik, bildu gintuen arberatzeko sabai batean, eta erakutsi zaukun desagertu den gauza bat, ene ustez, dantza amikuseko salsan. Dantzari izigarri elegantea zen, oiniz eta gizon hartaz, bizikiontza, eta eman zituen bere klaseak kantatuz, eta moda xarrean, transmisio Siberuan entzun nuen hori gero ondotik, kantatzen zuten, eta hain zinapik, atrararai, irararai, hola ez. Eta hola erakusten zuen, jiten zen, jantzen zituen espartinak, bazen holako erritual bat, eta izan zen desastre bat, zenta jendea futitzen zen total ez. Salbu bizpala upelatu, ikasi baiginuen egi, aprepes, maiana, oiniz izigarri unkitzen induen aire horrek, zera, eta arberatzen, nik ezautu dut, garai hori, horrek liluratzen induen izigarri, hor 6-8 urte nituen, arberatzen, ziren ikusi herria, 150 biztanle, 30 etxalde, eta ahotz bat. Errinta, apesa, punto. Hori zen, eta pestak zirelarik igandearekin hasten zen, eta meza bazen, eta ondotik bazen eskusoinalari bat, kalostrapean, joiten zuen Marseilleza. Denek entzen zuten zera boneta, eta joiten ginen plazarat. Zera akordeonista jartzen zen, eta emaiten zuen maiana. Eta hori niz beti, eta emozio handiarekin gogoratzen dut hori, memento hartan, hango laborariak ziren egon dira 15 urtez Donapaleuko eta indar jokoetan sokatira txapeldun. Ze ikusteko gizonak ez, egan nahi dut egun kilo ziren aginenak ez, dantzari sublimeak ziren, eta dantzatzen zuten hori gizonen artean bakarrik zen erritual bat ez, eta bukatzen zelaik hori, balsak edo ez dakitzez. Baina bazen hori, eta gero bakarretan pentsatu dut, hau da horien libertimendua. Egan nahi baita, solemnitate hori, Marseilleza, Frantziak inposatua, eta gero guria, eta gero Garazin kontradantzak deituko zituzten gauza horiek ziren, eta hor sartzen ziren neskak eta kontu ez. Eta Mani Elgar zen puxka bat azkena, ez horietaik eta hori zuen transmititu nahi. Hortik biten Garazirat, Josok deskribatzen duena, ereman ninduten arat, Leonek beraz bildu gintuen, urgentzia baitzen ez, erran nahi dut urtagila zen, joan ziren dantzari guziak, motikoak, gero esplikatuko dut zergatik, zizio bat bazen urte guziz abertzaletasunaren gatik, eta gero hor behar ziren dantzariak udako. Eta behar ziren izigarri fite, eta banako, eta ez dakitze, eta hori, eta zango altxatu goiti, eta ez dakitze, eta guk ez ginen deus komprenitzen, egiten ziren olako kapo batzu, eta pla, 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 hop, xuliz besti plazarat, ez, eta irrigoien txistera hundian, eta mikrotik erten zituzten pitokeriak, eta hori, donianek. Eta horiek dira azken urteak, ez, memento hortan, udan, alokatzen zuten etxe guziak, logelak, edo apartamenduak hilabete guzirako, uztailan.
eta hilabete guzirako agorrilan. Iraun zuen 3-4 urte. Nik ezautu dut hori 3-4 urtez, eta gero hasi ziren denbora erdi, nolegan 15 egunez. Eta ez gira hariko garbitzen, ez dakitze, nahi zuten hilabete osoa, ez? Eta orduan abertzalen falta zen, ez baitzen gehiago hilabete guzia logatzen, ez? Hori zen ajepes giroa. Eta hortan, beraz, heltzen izorat, ez? Eta hor ezautzen ditut Michel Hornak eta Bizpairuzera, eta hasten gira ibiltzen inguruan, ez? Luzaiderat, Arnegirat, eta ono bizik ziren kabalkadak, ez zen gure dantza. Eta 18 urte, ez? Michel Hornakek 15. Beraz, oso gazte ginen eta ez ginuen sobera komprenitzen. Salbu Hornakek, hau beste egun batez egin nahi bali bamuzie gauza olako bat, ez? Michel Hornak atzen maiten duzu zakotik, zogotik, emaiten duzie gazkolatik unat eta ari mintzatzekoak, hortaz dena badaki. Zenta familia zuartiara da, beraz, Faustin Bentaberri Junior errikoa, ukan baitu kabalkada hobenena, eta bera, amaren aldetik eta dantzari familiakoa da, eta beraz, errentziaz ukan du hori guzia ez. Hori ibiltzen gira eta deliberatzen du Faustin Bentaberri bazela nik enakien, ezakin beste, eta orduan Faustinen eguna. Eta Faustinen egunean, antolatua izan zelarik ikusten ditugu Luzaidarrak heldu. Ez volantez besti ez, zera zapiarekin eta ez dakitze, eta badak grabaketa bat, nun esplikatzen duen batek, ez, gu neok ez gaitu aldin, gu gira Faustinen omenez, ez ginuen hori ustena, eta oartzen gira, enor da gizon hori ez, eta hor hasten da gure bidea ez, egan nahi nuke. Zizione bat, 2, 3, eta gero ni ere kanpo, eta banoa antzerkirat, eta hortik azken finean, bazen kontradikzio handi bat, ez? Numeit, bazen dantza bat, hor dantzatzen ginuena, eta bazen beste dantza bat, hori herrietan oso bizik zena, eta euskaraz transmititzen zena, eta guria ez. Eta orduan, numeit hor ginen, eskual dantzarien biltzarra eta historio, eta Koldo Zabala, eta denak, eta Pupu Janburu mintzo zen mikroan euskaraz, gero dena frantsesa zen. Eta orduan, agapizten ari zen Lapurdin, eta hori ez. Orduan, abiatuko nizni laster egiteko, ez du luze ginen, Faustin Bentaberriren gizon hori ez. Guk, nik ez du zautu, alainan hil zen 36. 36 hori, beraz, oso importanta da, Frente Populara, heltzen baita boterera Frantzian. 36 aintzin izan zen 34. Eta 34 izan ziren liga fascistak, antxu boterea hartu baitzuten paise. Emaiten du paise urrundela, ez, ondoan da, uarten da. Zenta uarte garaziko mera Ibarnegarrai da. Eta Ibarnegarrai liga horien militantea da, beraz, zerbait fascista eta fascistaren artean, ez? Eta numeit kontrolatzen du garazi guzia, apezen bidez, eta Frente Populara pasatzen delarik, nahi duzie, kentzen numeit panika bat da, ez? Zenta hor, hausten du sistema bat, ez? Agente, nola egan, bere agente politikoak apezak dira herri guzietan, kontrolatzen dute dena, eta Ibarnegarraiek dena dominatzen du, ez, memento hortan, eta dantza ere bai, ados? Faustin Bentaberri gorria da, ados, gero ez izatuko dut gauza hortan, hori beraz izpurakoa da, ahotza da, jadanik erraiten balima da hori, hasten da usaintzen buamearena, ez? Egan nahi baita jende horiek arginak behitira, ez baitituzte apezak maite, eta historio. Eta horren gibelean diren musikari guziak, alakoa dira. Egan nahi baita Germain, Agozagarrai, denak dira ekasta berekoak, ez? Eta hor izigarrian bigusua biakatzen da afera. Zenta horiek dira gero pesta berrizari ioldin. Eta ezaie komunionia emaiten, bazkoz beren herrian, eta erraiten dute, koño, onak ginen eta besta begin, eta hemen ez. Eta horren joiten ziren Luzaideat. Eta hor, konprenitzen da sistema bat. Eta dantza, ezin da esplikatu garazin hori konprenitu gabe. Ados? Eta orduan, beraz, ahotza zen, hori, eta ateatzen da musikari familia batekin. Bako Arrestik, ez dakit, antzia da liburu hori, bezperan entregatu nituenak, badira 2 zati deskribatzen duen herri musikari bat, genio bat,
eta ez baitu ez solfeo ez dezku ikasi eta finitzen du, beti markatu ninduen, beharko da zerbait pentsatu eskolek gutxin dituzten musikari genial horiengatik, ez? Horientzat. Fostimenta berri horako bada. Eta hori horren aitaginarre ba, untsa konprenitu badut, hori horrenagak badaki biziki untsa, otegi zen Madalenakoa lanjaburu erraiten zakoten. Eta biziki importanta da, zenta Fostinek beti utzi du ergarai, erran nahi dut ahatsa eta leku horiek, nun libertimendu herriak izan baitira oso azkarrak, lanjabururi. Erran nahi dut goazenari leku hortan. Hasteko, Arrabita jinda Madalenatik izturat, eta bera musikaria zen, oso ona, eta horren anaia Manez, ere bai, bigarren klarinetea egiten zuen, baina sustut, ez deusek ez du garazin, ez Ramuntxok, ez Neok, ez Pierriztegik, ez Galxeta buruketa ezabatu horroitzapen hori. Erran nahi dut, etorzen zirelarik horiek, erran nahi dut, Bentaberri anaiak, bena Arrozagarrai basuan, eta sustut bazen Donazarreko bat turrut erraiten zakoten, eta hori bugle edo jokolaria zen, eta erraiten zen, denek ez dute emaiten. Nik pentsatzen dut, bazuela olako alde jazzi bat emaiten zuela, improvisatzen zutela anitz, jauzietan eta etzera sekular musika bera, ez? Eta utzi dute olako horroitzapen oso azkarra, bai? Bazen ere Luzia bat, hori ostatia zen, hori Espainiako karrikan sartzian hor, ostatia zen leku hortan Luzia, horgoa zen gizon hori, eta erten zen Fostinek estudioko Luzia espada hor. Eta atabala joilea zen, eta importantzia emaiten du biziki gauza. Eta azken gauza bat Fostini buruz, dira partiturak. Nik ez dut kakako menitzen musikan, baina musikari guziek erran dautate, hori partiturak dira harrigarriak, ez? Nola zuzentasunarekin egina diren, eta hau erran nahi dut emaiten du akas gauza modernoa, ez? Bat dira gauza kasik asmatuak, sendituak edo, zera. Obra, ze egiten du, bi hitzez egaren dut, hindu eskoldun sogirak. Orduan, eta horrek du importantzia determinantea geroko. Fostinek, memento hortan, eta gero aipatuko dut, gerla aintzin hortan garazi bada giro bat. Eta turismoari biziki lotua eta hori. Eta bada beste gauza bat, sekuran aipatu ez dena, da maskaradaren folklorizazioa. Erran nahi dut, noiz hasi diren aintzindariak dantzatzen maskaradatik kanpo. Eran nahi baita profesional bilakatzen, bai? Eta da bi gerlen artean. Eta ikusten dira argazki, ikusten duzuka alkaba bat, okainaren argazki horietan, eta hor zamaltzain bat, ziten du hor. Hanbet, hobetzen zituzten oskizunak nun nahi, bai? Eta izan dira miagitzen, eta ezker eskuin, eta hori, delako siberotarrak. Eta gero, eta ene ustez, ene solasain funtsu guzia, hortan da, delako ze egiten du Fostinek sarra azten du entrasiata gure jauzietan. Hor, hauzua nuen Paris bat, Paris, eran nahi baita Luzaidarra, zenta baixe, olak ziren, benetan, eta Bordiel, adibidez, Bordele da herria, ez? Eta Paris zen Paris, eran nahi baita, zenta ola jabeak, kanpokoak baitziren denak, ez? Eta beraz, Paris hori Luzaidarra zen, eta errantzaten, ez edemena, gerla intzin, iauteria bakalka da, erten zuen, libertimendiak erran zuen, komuna zen, erri guziek bazuten berena. Erran nahi dut, dantza hori zen. Eta Fostin musikari da, musikari biziki honekin. Eta ze deliberatzen du, entresata sartuko dut. Eta orduan, egiten du bere hauzteian eskola bat. Nik uste dut, ene konklusioa da, egiten du duaidanik, dantza sekatzen duenak musika sekatu behar du. Eta musikatik jiten da dena. Luzaiden, izanan nintzen, jauzi solas eta hori dendari biziki film batekin, eta errantzatan, garazin eta hau izen eta denek kopiatzen dute Luzaide, ez? Garazin, dantza hori beti garazikoa izan da. Ez, hori zaiz eta, musika, musikariak beti dira frantsesak. Errantzatan. Musikariak badira frantsesak da dantza ere bai, ez? Eta hori zen, ulazen ez? Eta ordean, zeiten du, beraz, entresata sartzen du. Zergatik, nahi baitu dantza egokitu joiteko manera berri bati. Eta Michel Hornagen
obsesioa da beti guai gaizki joiten dutela denek, eta egiten du, traba-raba, eta egiten du, ez dute kausitzen tempo hori edo hartzeko manera hori, bera beharrian baitu, jiten baita garai hortako zeretik. Uste dut, biziki aldatua izan dela, gerlatik landa, egan nahi baita jamuntxorekin eta hori guzia ere. Egan nahi baita erresponsabilitatea ez da bakarrik guaikoen. Zera ez? Ene ustez aldatua izan da dantzaldietan eta arte hortan. Eta sustut, gero gertatzen zako, Jonathan Fordek joan anazten duela Londresarat. Londresen behar dutea izan antzoki batean. Eta hor ikusten da gizona, erpelizatzen du, erronda ez da funtzionatuko. Beraz, asmatzen du eskolun sorginak arraio egiteko. Eta eskolun sorginakek du Andresata inposatu iparalde guzia. Zergatik, zenta hortik landa nahi bai guzu, hori da nola egan maisu obra bat. Egan nahi dut, sorkuntza bat erritartu baita, eta erritartu hein batean nun ez baita posible hartzia gabe. Eta ikasten duzula ikaskolun sorginak, ba orduan Andresatak sartia dira mutxikoetan ere. Gero finida. Egan nahi dut, inposatu du gauza hori. Guai, kabalkada bat, edo libertimendu bat, edo zoin gauza bukatzea hori gabe, ezin. Ados? Behar dira bihitzegan, beste gauza bat, ere anzten dutana, soinu mutilek jina azten zituztelaik holako orkestra bat, imaginatzen duzu guaiko sosez kondatzen balina da. Ezakitzo matziren, 8, bide €100, imaginatzen duzie errikipi batean, sakelatik ateratzen zuzen, ez? Ordaintzeko, aniz zen. Etortzen zirelarik herrirat horiek, denak ari ziren, aire fostin, ordaindu zuten, eta guai ari gira, hilarte hariko ziren dantzan, ez memento hortan. Eta Madame Servan hori eta delako fostimenta behin alabak, eta egantzakun, ez zuen aitak, jasaiten, erraiten zako, aire fostin, horrenak eta horrenak ari eta jendeak seguran ez konten, aire fostin. Eta hori ez, egan nahi baita nahi zuten beren dirua ez berriz bildu ez. Eta horren importantzia izigarria dute kontrajantzak. Kontrajantza dira kadrilak, dira skotish, dira balz, dira polkapik, eta hori. Eta bada errepertorio bat, osatzen baita horren inguruan, izanen baita jamuntxorena, uain hori jina intzin, ez? Egan nahi baita zerbait finkatzen baita delako dantzarena, ez baita gure dantza alde batetik, eta nola egan bestia, ez? Egan nahi dut ondoko dantzaldi dantza, eta galxetaburuk ondotik baliatuko baitu esteietan. Hoi neogezta gehiago ezkontzen, memento hortan, bazen batasun bat esteietaik eta hori aurrezten klase sozialik. Egan nahi dut Donean Garaziko burges batek, edo ez dakit Izpura Zokoko argin langabezian den batek, bazuten nola egan repertorio beren ezkontzetan. Urazen, egan nahi baita bazen batasun bat. Donean Garaziz bihitzez, orduan lehenik konprenitu beharren gauza, gure Bizkaiko dantzen konprenitzeko dira zuri eta gorri histori horiek. Donean Garazik, bigerlen artean, nola egan, elgar hiltzekotan, ari dira pataska politikoetan, beraz zuri eta gorri horien artean. Gorri horiek zer dira? Gorri horiek dira, Donean Garazi da bastida bat. Egan nahi baita hiri berria. Eta beti, bada lehia bat Donazaharrekin baitzen lehengo hiri nagusia. Garazin dira merkatari, funtzionarioak, usera, abokat, militarrak eta mundu hori, ez? Eta hor jende horiek ez dira komunistak. Ados? Bainan, bada, frantzesez zertzen dena, l'esprit voltairien. L'esprit voltairien da Voltairena, eta libertate zerbaiten aldeko gauzak, ez? Eta Donazaharre da xuri, ez? Elurra ere beltza baita horien ondoan, eta bestia da baigorri, eta lehia hori beti baigorrirekin, baigorri da beti, ez dakit, xuriago ez da deus. Ados? Eta orduan, nahi bauzit, pataska bada, bi adibidez fanfare badira, l'harmonie, la lire, dena badute doblean ez, egan nahi baita, ze lehiak izigarri gorra dira. Donean Garazin, framazoiak badira, zer imaginatzen duzienez, jende batzu, hiltzen dira, hilkutsa ezartzen da kalostrapian,
eta joite dira, ostaturat lagunak, ez? Lagunak. Egan nahi dut, meza emaiten dute barnean, kutsa kanpoan eta hilketariak ostatian. Finitzen delarik, errekuperatzen dute laguna, emaiten dute legietat eta hori, ez? Ikusten duzi giro bat. Hor bada Sauveur Arruget, usera dena, iautiri sola ziatzen zuena, 1986, beraz data berak dira denak, ez? Horrek, emaiten dituzte, iauteriak finitzen dituzte, hauste egunean, egan nahi eta ez asteak dizen ez, biamunean, apesek debekatzen dutelarik, hor egiten dute pesta, sarridinak eta hori duzia, provokazio, geldi, ez? Baina, Faustin bilakatu da profesional. Beraz, behar ditu kontratuak, ez? Ados? Eta gerla entzin, hor bada giro bat, arranburu da mera, taneriak behititu, gorria dena, gorri agosa, eta hor nahi dute egin Venezia bat, egan nahi dute ur hiri bat nahi dute egin, kasino bat edo ez dakitze. Eta hor badira animazio batzu, guai filmak ateatzen dira doidoia Josu Martinezek atzeman du bat, ikusten den, Jondoni Joaneko pesta bat, bestitua, eta hori, eta sustut, delako hortan da etxe sartzia asbatua, eta etxe sartzia da lanozo bazka deitzen dutena, eta dena frantsesez da hor, eta Faustin parte da hor. Eta delako, egiten dituzte kabalkada erraldoiak, zirtzilak desagertzen dira, salbun lan jaburu ibilizen lekuetan, desagertzen da, zenta turistak ez baitute konprenitzen, hori nik dut esplikatzen, horrenak litake ados. Nik uste dut, delako libertimenduaren hiltzailea, nunbait, motz kamera, Faustimenta berri dela. Nunbait, musika ezagiru biziki gora, dantza ere bai, eta nunbait hor zirtzilak jeutsi dira, ez baitzuten gehiago interesi. Eta mantendu dira, herri pataskatsu horietan, egan nahi baita ez tentzubi, mendibe, aintzide, eta nun eta pataska hori maite den, ez? Eta hori, eta orduan, beraz, gure arte dramatik hor joaiten da Euskara, eta nola egan, eta ez dute asiola hondi gorriek zenta hor denak dantzarietan garazira jinentzelaik errientan nintzen, eta errienta guziak ziren dantzariak. Eta ateatzen ziren, beraz, giro horretatik, eta dantzaria hamurutiakak baziren, eta biziki dantzari onak ziren hor, eta bazen, berena zuten dantza. Ara, ados. Ze pasatzen da gero, hirugarren zera, ze pasatzen da gero gerlatik landa. Gerlatik landa, bada pundu bat antzi behar ez dena, da husten dela iparraldia. Etxahun, arzen bali badira etxahun kantua Siberuan, denek erraiten dute, paisen gira, ez dakitze, jineniz hiltzeat atarratzerat, hori immigrazioa du kantatu, ez? Garazin eta gauza bera da. Amerikak eta paise, jende guziak lekutzen dira hortik. Baina, bada beste gauza bat gertatzen dena ere bentorrekin, eskoaletxea sortzen dutela. Eta eskoaletxean hasten dira dantzan. Fandangoa eta gauza horiek sartzen dira handik, segiek ekarrik ez, eta biziki kritikatiak izan dira tupindeiko fesali eta historio, sartzen dira Espaingorri pulitarekin, untsa bestitua, eta ez dakitze, ekartzen dute olako glamour bat, gehi dantzan ari direla, eta hori bada olako movimendu bat egiten baita, eta Ameriketatik berdin, ez? Eta beraz, horren ondotik beraz, hemengo dantzak kontrolatzen du jauntxo, garazikoa, ez? Eta hortan beraz, bada filiazione bat izigarri importanta dena, eta ustez jende gutik dakiena, da Faustin hilda 36an, eta horren segida izan da Manez Urruti. Hori denek anzten dute, eta Manez Urruti hori zen, joiten girelaik Elizat garazirat, hor batxe pasatzen da Nafarroako ate horren petik, eta ezker bada ostatu bat hor. Oiarbirri batek atxikitzen duena. Hori Urrutinia deitzen da beti, eta Manez Urruti horren emazteak atxikitzen zuen. Eta bera, zapataina zen, hori ere izi importanta, zenta zitaelako karrika guzia, zapatainak ziren denak, eta garazik ukanduen kabalkada ederrena, denak suprefeta, eta denak ziren olako bandil batzu, sasia haintzan, ez dakitze, joka, edale, eta mundu hori bat, eta hen xefa zen, hen burua zen Manez Urruti,
Eta horrek zuen hartu, beraz, Susoñu joilea zen, eta markatzailea ere bai. Zenta hor hasten da markatzen, zenta hasten da, nola egan, ez kantatzen Renaud Joz, nola egan erakusten, bai? Orduan manez urruti, eta Galtxetaburuk egan daut, berari markatzia eta hori erakutsi zakola manez urrutik. Eta bada, anekdota bat ere biziki maite dutana, hoi Galtxetaburu hilada aspaldi eta egiten alda, errantzakola manez urrutik, errantzakola soizak, hemen ditu partitura guziak, eta Galtxetaburu errantzatan, bazien jauzi batzu, nik ezpeinakin joiten, herri bakotxak baizin beria, eta hori, gusten dugu leku guntan, ezak zentiat hemen, eta zerbait gertatzen bazait, hemen izain dut. Eta Galtxetaburu hil zen manez urruti, eta egon zen, politeziaz, amostegunez. Dena ere. Dena ere zuten eta galdu da dena hor, ez? Eta hori entzun dut, ez den zubin tobera testuen dako, hiltzen zelaik egilea, erretzen zuten giletik, ikabe erresteko zerura joite histori hori, zenta hori bekatua baitzen, ez? Gorri eta zera, nola egan, xuri histori hortan, konprenitu behar da dantza hori, libertibenduko dantza hori eta hori, dela zikinkeri bat. Ados, apezak ari dira kontra, jotake, eta orduan hori gaztanaga batek janik ez den zubin, Larramendi kantuzari, familiako zuten, kahalkada hor, ekateatzen dira bezperetaik, eta amatxik begiak tapatzen zituen pasatzean, bekatua ez ikusteko plazan. Eta erraiteko, gerla oso goga zen, hori konprenitu gabe, ene ustez ez da ulertzen transmisio problema hori, ez. Eta bersulariak zaku berian, ez. Zera, ondutik beraz, gerlatik landa beraz, hori jamuntxok errekuperatzen du zera gauza hori, eta eklektismo bera ere ez, egan nahi baita horiek dira luzaideratzen, eta luzaite apart da. Nola mugaz bestalderdian den, gerlak ere bada diferentzia bat gauza horrekin, eta orduan ek segitzen dute sistema zaharrian. Eta ere ustez, neok ez du ikerketa hori egin, bena, adibidez, ikusten dela luzaidarrak nola ari diren dantzan, eta garaztarrak diferentzia hori, ene ustez, luzaidarrek dute Faustinen estiloa. Garaztarrek segitu dute gerlatik landa, zenta Faustin juniorek, gana bita manezen semiak uartiara baitzen, egiten du iun nano ikusi ezten kahalkada hundiena. Ados, egan nahi baita, hua zuen ikusi urbeltzek, ados, eta memento hortan hua da jaun eta jabe izpura iki nahi dira lehian, eta hor pasatzen da, eta Marmisol eta zitatu dituzkan horiek oro, arnegiko horiek eta puxka bat agobi bera da, hor mantentzen da anitz, salbu zirtzilak ez den zubin eta beste leku bazteretan dira, hor ari dira desagertzen. Horiek atxikitzen dute beren zera ez, eta nola egan, jamuntxo numeite, musikari berak behitira, hek ari dira dantzan, garai bat da nun askapen zerbait egiten den gerlatik landa, dantzatzen da gehiago, sartzen dira beste dantza batzu, heltzen gira Galtxetabururat, eta Galtxetaburuk tondatu zatan argiki, kamuinean dantzaldia egiten zelaik, uarte garazin, egina izan baita omen aldiari zerari hor aikorekin, eta hor, hotel horrek dantzaldiak egiten zituen ondoan, eta horrek, memento hortan, hasi zen, trabara, denak ustuka, etzen gehiago posible. Eta salbatu da Galtxetabururi esker. Egan nahi baita, Faustin, manez urruti, eta ezera hortan da jauzien salbatzean umeit, eta eskola osoginak ene ustez. Ene uste dute hola finitzen da. Eta luzaidek segitzen du bere sistema apart, bere problemekin, zenta hori seguraren jakin, Angela Intziburuk errantzatan, eta galdinakon, noiz gelditu dira bersulariak, zen, ene libertimenduarekin nahi behin zen. Noiz gelditu dira bersulariak, eta erantzuna. Betiko histori da. Ez dut beste jakin. Ados, egan nahi baita, ekarri zuten iauteritik bazkorat, bazko ene uste simbolika askiklaga da, bersulariak fuera, ados, eta bilakatzen da, volanteguna. Ados, edo volanten eguna, edo zeit, nola ditzen dut, ez? Baina, numeit, bada zerbait folklorizatze zerbait. Jo, finitzen dut horrekin, delako garaztarrak. Garaztarrak zer da, konprenitu behar da.
1934 Liga Kantxu Puderean. 36 Frente Popularra. Gerla hasten da, eta Euskal Eliza guzia sartzen da petenismoan. Ados? Beraz, tranquil, Eliza guzia, ez? Salbu, xarrito, izan baita inglesak pasatzen, eta Lafite ikasten abitzen. Beste guztiak pasatzen dira, beraz, nola egan, ez da nazietat, baina petenismoan. Horren ondotik, gerlatik landa, konprenitzen duzia, ateratzen direla, ipurdia gerian. Ados? Eta egoiten dira beha, ez dakite, soberan hola lotez, eta gio bada, delako irigoien kamino eta horiek, jiten behitira dantza espaziotik, horiek gero deliberatzen dute dantzari lotzea. Baina ez dira lotuko, urbilei da, uratzen ziren den memorietan. Ez dute gaiten ahal bat batian, abai, hementik aintzina, emazteak izaiten aldira apez. Ez da posible. Ados? Eta orduan, izan zen, 37an, zitadelan hor dira Gipuzkoarrak eta Bizkaitarrak, horiek egin zuten efetu aluzinante bat. Egan nahi baita, atea ziren zirararik plazat, Donianeko plaza horiek egina ziren militarren maniobra azteko. Ados, egan nahi baita, zen l'exerciz ditzen zuten bezala, eta hop, eta egoiten ziren zu. Geutsi direlarik banako emaitiat espazio berean, biziki ederrago da, ulertzen eta hastapenean erraiten zen, Gernika errezutela, gorriak zirela, gaiztuak zirela, blibla, eta ikusten dituztean denioak, bestituak, haurrak. Uguz Joblezek kontatu zatan historio bat, heltzen da beskoitzerat, tipi-ipia da, eta apezak jartzizte hor, espainolako. Gorriak dira, Gernika errente, ados eta hori guzia. Kasi guzia katesimaziek. Eta baziren galderak eta agapostoak. Eta galde egiten du zerbait, eta gutzak erten du. Eta ezautzen diat, beste eskora batian zian dena, ezautzen diat, bakik zer zen galdera, agapostia baiterako. Goikoak nahi du! He? Errepikazat hori. Goikoak! Entzun duzi hori? Goikoa. Eta hori formulatua zen beste euskara batean, biziki ederrago atzen egiten zuena, eta hori ez, eta ondutik hartzen zuen bere ondoan, betiak gana eta etxenblu bat, beste inutil bat zuen dako, beskoitzen, ez zuten katesima, untsa ikasi, dago ez. Garazin gauza bera pasatu zen delako dantzari horiekin, ez? Intzuen efetu segurakoa. Eta gio, ateatzen da olaeta, oldarra eta horiek oro. Eta fabrikatzen dute beste dantza bat, hori kopiatu zer nahi baita dantza garbi bat. Horien interpretapena da. Eta sustut, sarra azten dute, Debroaren auspoa erraiten zako eskusoinoari, txistua. Txistua egiten da, ez da xirula. Baditu erronda atzu, xuxenio egiten du, papapa. Hor diten dira zubieta anaiak, kanbotik, nahi baita iritik, joiteat eta pap. Eta hor, denbora berean, 55, hor agapartitzen da turismoa. Hori, aginodokin arrebak, errintza baitzen errantzatan, ez, mena, zuek ez duzik zautu, garazin, 50 urteko turismo hori. Ikusi behar ziren hemengo merkatariak, sobera diru bazen. Aiziren saltzen, emazte horiek, beren joaiak eta hori, urrea denetan, etzakiten sosa xautzen. Sosa sobera bazuten, ez? Egan nahi dut, bazen olako efetu bat eta turismoari behar zaion eman, zen olako vampiro bat odola eskatzen baitzuen eta behar zen dena eman, ez? Eta orduan hor hasi dira, beraz zerbait ere egiten, eta delako baita kolonialismoa egina baita Sabrea eta Benedika Isoparen aliantza batetik, hor da Benedika Isopa eta Tiranta, diru Tiranta, eren aliantza bat izan da, eta numei dantza fabrikatu dute, eta nik izaniz ere, delako mustro horren bazka, egan nahi dut memento batez, behar ziren zera, eta 3 urtez erretzen zen dantzaria, zen eta asia baitzen una ano, baina behar zen fornitu, ez? Oartu haintzin, delako dantzan, tokian tokiko dantza. Tokian tokiko dantza historio horrek, berri zigorri bai gaitu, bai euskararat, herrietat, eta ezagite, bai jakite, zer da dantzatziak guretzat, ez? Numait, bai? Eta, zera, gero garaztarraken, arainan, konprenitzen duzie bada delako
akitze hori ez, egan nahi dut ez zuela funtsik, ez kanorerik dantzatzia kondizione horietan, baina sustut etorri da oso funtsa esplikatu duena delakoa bertzaletasuna. Egan nahi dut, alde batetik, zer errain nuen turisten dako dantzatzia, hori bere ala kontraditzen zinuen absurdua zela, pilota ere ridikulua bilakatzen zen, dena hori izan da, bazen ere euskararena, zenta hasi girela gero egietan ibiltzen, transmititzen zen euskaraz eta hori guzia. Eta ni, badakit, joan izala, guai serioski ezartzeko, antzerkira, zenta antzerkia euskalduna zen, eta hortik ez dut dantza lasatu, beti izan da delako gauza hori, zer den artikulazio hori, dantza eta antzerkiarekin. Eta orain konbentzitianiz dela hortan, ez? Egan nahi dut, ez da dantzaririk musikai gabe. Hor bada bikote bat, Maurizio Elizalde dantza erakuslea zen, eta txistularia. Fostimenta berri zen Agabita Joilea eta dantza erakusle. Egan du persona bera da, eta lotura iten da bien artean. Eta sistema bera da oastean aipatzen benuen Carlosekin, ez da bersularirik zirtzilik gabe. Zirtzilak dako emaiten gaia, bestene xapelketa bilakatzen da. Egan nahi dut beste gauza da, egan dut bi gauza bat dira oso desberdinak. Egan nahi dut plazan gaia ekartzia alegia jeuze mentsa eginez plazat, errabita iauteri giroz botatzen da gaia. Bersuariak ezin du hori utzi, ez? Hola agapostia eman gabe. Eta bada holako kode bat dien artean, eta bersuariak hautatzen du nahi duen gaia, ez? Eta besteak agapostia bitenako eta dialektika horretatik fabrikatzen da herri eta zera. Nik uste dut, hori maskaradetan izigarri, pastoraletan izigarri untsa, eta hortan finituko dut esplikatu zuen hori Lafitek. Egan zuen, nola kausitu dute xiberotarrek pastorala egitea eta irautia inbeste. Ez baitute jopolaria uzten antzerkian hartzea. Zenta hasten bali madira antzerkian, izanen da bat geniala eta 50 izigarri txar. Orduan, kodifikatzen da anitz eta bilakatzen da botz bakar. Ados, eta ari gira testuaren entzuten opera batean bezala debekatuz arditen. Nola egiten da zerari bertibenduan? Ez dugu sinesten performer gauza hortan, ez? Egan nahi baita bat, musika joile baita, antzerkilari, dantzari, dena baitu, marrabila hori ez da gurean, ez? Hautatzen dugu eta desmontatzen dugu jendea. Eta gorputza hemen da, zera hitza hor da, musika artea hor da, erranita trinitate bat fabrikatzen da. Eta bada, hastapenean zen hitza. Bai, hola hasten da jatorria, eta hori da bersularia. Iten du seme bat eta hori da gorputza. Eta artea da espiritu sendua, inspiratzen baitu eta delako pentsate. Holako gauza bat. Eta horren erdian, bada zirtzila. Zirtzila zer da, mens bat, bai, erran nahi baita inutil bat, ez baita deus ezen egiteko on, eta hor egon behar baita, erran nahi baita gu. Ados? Eta identifikatzen gira gauza hori, eta desmontatze horretatik, arra fabrikatzen dugu gauza bat. Hori ulertu nuelarik, erran nahi baita dantzari emaiten zako ikaragarriko importantzia. Ez da memento hontan, zirtzilak dira, beren kaiolatik ateatzen, eta dantza ez dugu lantzen. Eta erran nahi dut, behar dugu berriz fabrikatu delako trilogia hori. Hene ustez erresponsabilitateak boni biziki maite du Fostin. Badakit turismoak, ren zurrunbiluak hartu duela, eta hortan duela galdu. Barka. Bueno, kontatu dute dena. Bueno, hau da mainguru bat, orduan, galderen tenorea. Ondagolatik, plaza jeustean, euria idelaik, dantza ikasteko, badabide. Eta nik uste dut, eta ez den zubin ere, egin nintzelaik ez den zubin, hasi nintzen, kurralea biziki tipia zen, eta ziren 75 eta biziki mutiko azkarrak ziren, eta orduan etzen posible, ordean uzten ziren batzu jostatzen, eta beste batzu behar ziren okupatu, ez? Ordean hastapenean eginen pilotan horiekin, eta bostetat eta historio. Eta gero, hasi nintzen dantza erakusten, ez?
eta orduan hartzen dituen bost horiek 5 minuta. Gero 5 horiek 5 minuta. Eta hola hasi nintzelaik, jakin dut biziki behantago, harrapiztu zirela etxetan dantzaren. Egan nahi baita ikusten dituen, enuen konprenitu bere ala ez, egiten zen, zuen berdin emaiten ez, zenta hor goitio hasi baitzen, eta biltzen zituen sabaian, eta ezagitzen, eta hasi ziren berriz hori iten zen etxetan. Nik uste dut gero, zigantepekoek duten, hori libertitzia zen idatzi nuen, duten eta ospe hori, ukaiten dutela, horiek zutela gero kabalkada edo batzen. Ados, egan nahi dut, hartzen ziren biziki desberdinki ikasi zuten horiek, eta bazen, horako gutxiengo bat, ez, nun eta fabrikatzen zen batasun bat. Bai? Hori, gauza bera entzun dut alzukun adibidez, izan da, itzan, ezakit ikusi duzienez hori, neska bat, aizan baitzen dantzan delako famatu horiekin, ez? Eta hak erraiten du, eskandalu bat egiten du, erraiten du, bena maskaradako dantzak ez dira neskendako eginak, ez da neskarik behar hor, dena mutikoendako pentsatia da. Eta hor, egiten du, oski bitxi ez, orain. Eta erraiten du, bera alzukuna izan zela, lehenbiziko nesketa izan zen sartu behizera itzindariekin, eta hori bera bedetzen posible mutikoekin, zenta denek ez zuten sekulan entseiatzen. Heltzen ziren plazat eta oso onak ziren, zergatik. Etxean ari ziren, ziren otio, aita, ez dakitze, entrenatiak ziren, oberena izaiteko plazan, eta hori. Eta hori, ustez bazen, luzaidera joiten dela, gero eta gutiago dira, ikusten dira, desberdin ari diren batzu, ez? Zinez beren estiluarekin, eta aldiz formatatzen dugu, erakusten dugulaik dantza eskola batean. Zenta, ez da zigantepeko bat, oai duguna, da maisu bat. Eta horrek egiten du ez, antresata joiten da, hor, gorei, apalo, eta denak berdin izan arte ez. Eta hori dantza talde guziek eta egiten dute, eta horren gainean funtzionatzen du Bizkaiko dantzak, adibidez. Bada horako formatatze bat, egiten baita horren gainean, eta luzaiden, ene ustez hilaintzinez ez bezira haintzak, atake bat ukan haintzin, joan behar da ikusteat, ikusten da, zinez ez direla berdinari, ez? Uste dut etxetan badela transmisio hori, izan dela hoi arte, hoi ez da. Uste dut ikusten zen berriki arte delako transmisio desberdin hori, eta sustu transmisio nik uste dut huai. Azken gauza behar balizeran geroko, nik uste dut errekuperatu behar dela kantatuz erakusten den dantza hori. Zenta horrek egiten du dantzariak badakila markatzen. Eta balioaki ez du behatzen. Beraz, ez du dantzatzen hola. Dantzatzen du hola, zenta badaki zer den gero. Eta aldatzen du akasak emana. Eta arberatzeko sokatiralari horien dantzan, ez zuten, dantzatzen zuten taldeari, dantzatzen zuten lagunek, ikusten zen komunitatea. Guai ez baita ikusten dantza markatuarekin. Uste dut, dena arra egiteko dela hasini zerten, ez eskuinena, Baxena Farroan, arra egiteko dela, zenta hor bada sorkuntzekin beste gauza bat gertatzen dena, ene ustez, eta hori da delako satelizatze historio bat, ez? Egan nahi behita, sorkuntza batean, talde guziek emaiten dute beren moldea. Eta orduan, suposatzen da, gero, holako talde batek hola emaiten du. Beraz, holako herriak badu holako berezitasun bat, eta ez da hori. Eta azken finean porroskatzen du dantza. Ados, Fostinek batu du. Unsa kalkulatzen bada, ez? Hori da azkenian biziki importantena. Identifikatzia, besta batian, egiten den errito batian azkenian. Errito bat eta berriz sortzen ari, manera hortan. Eta besta egitea. Edo, senditzen iz eskualdun eta hortan parte hartzen dut eta herri hainitzetan hori ikusten dugu. Hori erri gero eta gehiagotan. Eta plaza hartzea. Hori
ezin da iraun, ez bada plaza hartzen. Eta hori, ez dut deus ikustegurik ikusgarri bat turisten aintzinean, eta zer bizi dutan, eta nik ikusten dut momentu horretan hasteko, garatu da, presiski, antzerkilarien itatez, Antxonek egiten duen lanari esker, eta beste batzuek, eta hori lotzen dira gero beste idazle batzuek, bai horrein ari dira gazteak idazten, eta gero ez dakit noraino iraunen duen, baina hasteko tokiain izan ikusten dut, bai antzerkia idazteari buruz, bai bizi da. Senditzen dutan hasteko momentu. Nola senditzen? Ni beldur niz pixkat Faustinek bezala finitzia. Egan nahi baita pasatuko dela 20 urte murian bat, egan baitu horrek dena sintxikatu du. Eta zenta uste dut biziki untsa dela, zirtzilena, baina fuxi bat hartzen du eta preseski iruñan ez. Ne ustez biziki untsa atxikia delakotz hor oreka. Baina gero iauteria egon behar da. Egan nahi dut, iauteria ez datu berat. Egan nahi dut, ekartzen du zirtzilak gaia, baina gero ez da leku bat, nun pulpitotik ari da esplikatzen jender zer egin behar duen, ez? Adibidez, ez dakit, hor bada, urazan zer errebeita da leku bat, nun badiren olako adorno batzu hola, eta gero nik mikrofono hartuko dut eta esplikatuko duzet nola bizi behar den, hementik aitzina. Ados? Eta arrisku hori ikusten dut. Eta hortako dantzaren kaltetan. Eta komunitatea dantzak duiten. Ados? Egan nahi baita, izigarri importanta da, konsientizatzia biziki untsa, guai zer egin nahi dugun espazio hortan, plazer hortan, zeri lotzen dugun pestarena, eta hortako jamuntxorena izigarri importanta da, eta kontraiantzak eta gauza horiek ere. Haizu, nola bukatzen diren libertimenduak, nola fabrikatzen den zerbait aman komun, eta berdin banako bat sartzen albalima da, gure fondorat sartia balima da, ez? Memento hortan. Bai? Baina, enetako izigarri importanta da zirtzila egondain zirtzil, bertsulari eta dantzariek egitea leku biziki gehiago, uste dut. Eta izanen da uaiko apostua, hori, ene ustez. Nik hola ikusten dut. Uste dut, espero dut, entzuten dira, holako, nola egan, zantzu batzu ez, badirela hola, gaiten baitute, adibidez, muntatuko du bolan talde bat, eta hori dira biziki berri honak, ustez, eta zenta nola egan oinarria hori delakotz, uste dut. Baina optimista, ez ono. Ez da egin. Ez ono, ez. Nahi nuke, baina... Nahi duda bat galditu zain nolatxe, bueno, horre esan dozi bere garaien nola batiko transmisioa bai mantendu izan duzela etxeetan, claro, dantza taldetan baita ere esan beharra dago, igual, beti zaku berdina sartzen ditugula, guk konsideratzen ditugun Baxenafarroko guztiak, bai kadrilak, bai hautziak, bai Andresaldak Euskalduna Sorginek, bueno, dena sartzen dugu zaku berean, eta por ejemplo Luzeiden oainikoan bere izen dituzten ez eta gero beti ematen dituzten denak elkarrekin, ez? Eta esaten duzutenean, transmisioa nolabait igual etxe batzutan mantentzen zela, baino, eta zuek eskolan ikasten omen zenuten, baino gero dantza taldera iritsi zinenean, ja dantza taldean ezin usten ematen hasiera bat eta minepen Baxenafarroko dantzak, ez, izan zitezkenak. Gero esan duzu nola izan dan, zeintzuk izango lirateken igual hitoak edo pertsonak, klabeak mantendu dutenak hilo hori Bentaberritik oain arte, baino dantza taldetan, momentu batetan hasten da ikasten ja Baxenafarroko dantzak, bai arrolan, bai garazin, eta igual garazarretik gaina arrolara joan omen ziren irakastea esan duzunez, ez? Eta pentsatzen dut baita ere Burgaintzira, lehon tarteko izanik. Ez dakigu, oain etxetan mantentzen den transmisioa edo,
taldeak diren, dantzak irakasten dituzten jendeari edo badauden horrelako eskolak orain irakasteko dantzak, hemen esate baterako dantza taldeak daude, baina badaude taldeak bakarrik irakasteko, dantzai hauziak irakasteko edo bestelako plaza dantzak edo irakasteko dauden taldetxoak, ez? Eta gelditzen zego pixka bat, nola bete, bereziki Garazitik, Arrolara eta Burgaintzira eta Arrolatik beste lekutara edo nola izan zen, zeintzuk izan du diren igual nola bate irakatsi dituztenak dantza hoik, eta azkenean, itxurri bat izanik, harrigarria da, dantza talde guztiak ezberdin dantzatzen dutela. Ez dakit, transformatu egin delako edo nola bate talde bakutxen nahi izan du diolako bere nortasuna eman berak egiten duen Nafarroko interpretazio horri, edo ezakit. Nik uste dut hori nuen erten, badira, nola egan, eragin desberdinak lehian behitzika. Adibidez, Amuntxorekin, hobesten da dantzaldi dantza. Eta hor, hausten da, nola egan, libertimendu dantzarekin. Egan nahi dut, Garazin, Marmizol eta horiek aipatzen zirelaik, Garnegi, Uarte eta eskola hortakoak, Lasgoiti eta horiek ikusten zirelaik dantzan, ikusten zen, pasatu zirela horiek bolantaren jantzia eman zutela, ez? Bolantarena. Eta gorputzean ezautzen zen hori. Bada, ez dakite Oierra Raulaza edo, bazan, Noki Gorrizatan atzeman zuen arxiboko filma bat, Lasako pestak ziren, eta ikusten da, ustez Kleri da Amuntxokoa soinu jolea, eta kontraiantzak emaiten dituzte. Untsa, gertatzen bat da kontraiantzen gainean, kadrien gainean. Zenta kadriak ez dira gure dantzak, dira kontradantzak, dira dantzaldi dantzak, skotix bezala. Eta hor ikusten dira horien emaiten dantzaldian. Eta ikusten dute, eta hori da 1900 eta 50, egan nahi baita Faustino Ondotik berehala. Eta hor, dena bilakatua, egan nahi baita ez da gehiago, ez du bizkarrezurrik. Eta seorreiz, mutxikoetan eta gauza bera dela. Eta ikusten da guai, nik ikusi dut Garazirak inintzelaik. Eta joiten zen Arnegirat. Eta ikusten zen hori dantzatzen zuten, luzaide ondoan zen. Eta bazen bolantain molde hori gainean, joiten ziren Uarterat, joana zen. Egan dut, bezitzen ziren bolantez, espartinak terreflan, zirtziltzen zuten nahitarat beren buria, ez baitzuten asumitzen doikabe dantza, edo bazen olako zerbait ez, eta hortik fabrikatzen aski da jitia koreografo bat gibeletik, erraiten du, ikusten duzu nola dantzatzen duenak, hori da herri untako estiloa. Ez, hori da dantzari txar baten estiloa. Eta hori errepikatzen da gero ondotik, puxka bat, bakotxak, eta hori sorkuntzarena, hortan da ere fabrikatzen da, adibidez hori aierrako zera kabalkada egin zutelarik, hasi zuten, desantzen dantzariak, mazurka bat. Kabalkada da. Ez kabalkada ez da libertimendua, ez da deus ez. Da herrian biltzeko asmatu duten gauza bat, eto beraren eredua hartuz da hola. Egan nahi dut, alaike, hasten zira mazurka batekin, Violet Alfordek, adibidez Belgiguruan, Fete Pirenean, ez dakiten nola den espainolez, hortan erraiten du biziki argi, erraiten du sardana oso edera da, fandangoa oso edera da. Jantza jauziak, Mariana, adibidez, dantza edera da. Bena, musika, da desastre bat, ez du soportatzen ahal musika hori. Eta nik uste dut, Violet Alford segitzen badugu, musikan zer ez duen maite, eta hor hatzen maiten dugu guria. Uratzen, aldiz beste guziak gana baita egiten baitira Espainiatik, eta ez dakitze, holako malgo...